Euskara noana, dakizuen bezala da, mitologia eta euskara aurre indoeuropearrak. Roslinek esan bezala, inor interesatuta badago, eskegiko doaz akademiak horrian hauek, eta horra bizatzen dut, nire bi PowerPoint egiteko modua dago, esango da dut, hor flashak jarri eta listo, edo nik egiten dudan bezala, da, eukiko dozue PowerPointa hitzez josita, eta oso gauza pilo batekin, baina hauei entiten duaz ondelako PowerPointan gero irakurri habilizateko, bai, norbait sartzen bada akademian edo ez dakite euskara jatorriak eskegiko dagoen artxiboa, bueno, PowerPoint hauek dira gehiago irakurtzeko eta bar. Beraz, ez larritu, PowerPointen batetan hitzez josita badago eta ni aurrera banoa, ados. Gero, interesatuta dagoenak eukiko dut denbora egiteko. Bueno, hasteko gure herrian uste dagoela alako biktimismo bat, biktimismo historiko bat daukagu gure kulturan, beti arrotzek etorrita eta hemen egon garala Auñamendien mendebaldean gero eta gehiago hor sartuta eta beti eukidegun nire ustez alako biktimismo historiko bat beti zapalduta, inbadituta eta izango da egia, ez dut esaten ezetz, baina ere uste dut daukagula aukera gure kulturaren eta gure filosofiaren, gure mundu ikuskeraren oso harro egoteko. Nik esnekien, orain dela gutxirarte, hasi nazenean dinoan bezala aplikatzen asunto hau, ezta? Egia esan ikusten dut, euskal kulturan berreskuratu ditugula gauza pilo bat, euskera bera berreskuratu dugu, hor dago zuen bezala musika eta dantzak, euskal kanta berria, euskal telebista daukagu, gura duzuen guztia, baina ez dut ikusten filosofikoki, sistematikoki eta koherenteki hartuta eta zein izan daiteken gure euskal mundu ikuskera, gure euskal filosofia. Ez dut, badau sortik gauzak idatzita, baina oso nire ustez joera indoeuropear batetan, ez da oso nire gustokoa, nik uste euskal zena daukan, euskal berezitasuna daukana da beste tankera batetakoa, ezta? Eta hori da nik induzkatu eta berreskuratu gura dudana, nahi dudana. Bueno, zer esaten dut orduan? Ez dakiz agaitik ez da ateratzen... A ber, froga ingotu dela... Ez da... Ez du ondo harrapatu... Ez da ondo harrapatzen PowerPoint, ez dakit ez du egin... Teknologia indoeuroparra, argi da, ez da gure gustokoa. Leire, erango goztazu mesedez denbora? Denboraren, ze honek gainera atzeratuko nau. Bueno, hitz egingo dut bizkatxo bat. Esaten dozta zuena, ni... Hogei minutu? Ordu bitan eta berto mazkatuko dugu, beraz ez dugu denborari beharko dugu. Bueno, bost minutu harinago mesedez, abizatu didazu. Horrein hartu da orain? Ez da bat. Bueno, nire asmoa eta guraria da beraz, benetan euskaldunak gurezkoa dan, berezkoa eta gurezkoa dan mundua ezagutzeko, interpretatzeko modua harrapatzea. Bai, hori da nire proiektua eta orain egingo dudana da horren hasiera. Alemanen tradizioan, proposatu zen kontzeptu bat, Welt and Sound, inglesez world view edo mundu ikuskera, kosmo ikuskera, euskera, eta hori izango litzateke nik gura dudana harrapatu, ezta? Euskaldunen zein izango litzateke mundua ikusteko modua, ezta? Ze betaurrekoekin ikusten dugu mundua. Eta nahi dut, hori harrapatu aintzinean, baina jakina egongo parametro kontzeptualetan berreraiki. Ados, hemen tresnak izango dira... Ez da, nik egingo neban hori lasai. Honek berandutzen dago arrankatzen bai.
Nahi duzu bertatik jarraitu orduan. Ba, ingo dugu, nik ingo taldaketa, ez da. Dana dara, beste diapoak emoten dago errapatzen dago azala, ez dakit. Zurezte ordenagailu bat? Ez, lasai, badaukat. Ja, 3 ordenagailu mai berean, ez gara ingarrantzitsua. 3 tresna nagusi erabiliko dodaz, erabiltzen dodaz hemen PowerPointan, baizik eta nire lanean, batetik mundu ikuskeraren kontzeptu hori, beltan zaun kontzeptu hori, gero aurkeztuko dituran arretaren fokatzaileak diren prototipoak, eta azkenik euskalduntasuna eta gurezkotasuna finkatzeko irizpideren bat. Ados. Bueno, lehena mundu ikuskera aplikatzeko, hemen 5 ardatzetako eskema bat erabiltzen dut, gehiago dagoz, nik hemen erabiltzen dut nire tesian erabilitakoa, eta zehazki, hau izango da eingo duguna, gaurko egunean. Lehena, zerretan nolakoa da realitate hori da, edozein mundu ikuskerak erantzuten duena. Clark liburu batetan, Nancy Clark uste dut daukali izena, agertzen da ideia bat, berak esaten dugu mundu ikuskera, dau gure backgroundean dago, gu mugitzen gara munduan, eta bizitzan orgoian ez da, jendarteko baloretan, baina oinarria da mundu ikuskera. Baina berak esaten mundu ikuskerak dauka zutabea, feelings, eta zutabe hauek dira errealitateari buruz balizko, hipotesi aditu gabeak, ez gara konturatzen, inkonstienteak, nik zutabe horietan ikusten dut dauzela batzuk, hizkuntzetan dauz batzuk oso kuriosoak direnak, eta beraien errola edo funtzioa da gure arreta fokatzen dutela errealitatearen alde batetara edo besteetara, 3 ikusiko dodaz, hemen, behitu lehen adibidez. Hau da Nisbeten lan batetan, aurkeztu zen. Nola itzultzen duzu arreta fokatzaile? Enfocadores de la atención, que enfocan nuestra atención a diferentes partes de la realidad. Hemen adibidez, Nisbeten taldeak aurkeztu eban film baten, arrainontzi baten filma, mendebaldar batzuei eta ekialder batzuei. Eta gero izan, zer ikusi duzu filman? Mendebaldarrak gehiago hitz egiten zuten, filma gogoratzen gehiago hitz egiten zuten arrain nagusiei buruz, eta ekialdearrak gehiago hitz egiten zuten testuinguruari buruz, ezta? Hau da, guk daukagu ikuspegi analitiko automista bat, detailetan eta izateetan, zatietan finkatzekoa, aldiz ekialdean gehiago dago testuinguruan holistagoa den pentsamolde edo ikusmolde bat. Beste esperimentu bat horri buruz, aurkeztu ziren talde desberdinei 3 argazki hauek. Behia, ahatea eta landa. Mendebaldarrak nola eta eskaera zen 2 hartu behar zirela. Mendebaldarrak hartu zituzten behiak eta ahateak. Izateak, existentziak, zatiak, aldiz ekialdarrak hautatu zituzten 10-8 dutela etekina, behia eta landa, hau da, testuingurua, erlazioa. Ados, esango genuke, munduko filosofia nagusiak banatu badira mendebalde eta ekialde, badauz gure arreta fokatzean, badagoz prototipo mendebaldarrak eta ekialdearrak, baina gehiago dagoz. Adibidez, itxasketan, navegazioan, juitzin zait, aztertu zuen Mikronesia itxasketan, eta gu itxasotik goazenean, goaz, leku batetatik bestera, eta mugitzen dana untzia da. Untzia da, ez da gu gara. Gu mugitzen gara, portu batetatik bestera. Gara, joren gara mugitzen untzia gaz. Aldiz, Mikronesiako navigazioan ez da horrela ikusten. Mikronesiako navigazioan, izarrak eta itxasontzia eta gizakiak dauz guztiz finkatuta, eta mugitzen direnak dira irlak. Hor, aurretik, irlak mugitzen dira. Mugimenduaren arreta fokatzaile desbardin bat da. Ados, euskeran badago arreta fokatzailerik, gero erantzungo dut. 3. tresna esan dudan bezala, zein izan daiteke benetan gure harrapatzeko, gure mundu ikuskera zein dan, gure eskotasuna harrapatzeko zein izan daiteken erizpidea? Zorritzarrez, historia joan bargala urrun, eta edozein kanpo eragin heldu baino lehen harakatu behar dugu, induzkatu behar dugu. Beraz, Indo-Europearrak, keltak heldu baino lehen induzkatu behar dugu
hizkuntza, mitologia edo mundu ikuskera isla dezaken edo zer. Mundu ikuskera baten lehen partera joan da, besteak astuko ditugu beraz, lehen partera goaz, eta gozen ikustera. Mundu ikuskera baten zein izango litzateke euskaldunen artean zer eta nolakoa da errealitatea erantzuteko modua? Era azkalagoz aztertzeko, zientzia mendebaldarrean adibidez, uste dugu izadiaren materia dela funtsa realitatearena, ezta? Erlijio mendebaldarrean jangoikoa dela. Ikuskera naturalistaten, izadiaren bizia ikusten da funtsa bezala, realitatearen funtsa bezala. Banatuko ditut ere, alde batetara uste ditut ikuskera espekulatiboa, oraindik ez dut erantzungo, gero esango dut zergaitik, eta nire itauna. Zein da beraz euskal ikuskera munduaren errealitatearen zer izan eta funtsari buruz? Eta orain, egin nahiko nuke esperimento txikitxo bat, honetarako beharko nuke hau guztia iluntasunean egotea, ez dakit, baina, lasai, ezin da, esan gura dut. Inork hartzen badau PowerPointa etxean, hartu PowerPointa, kendu argiak, isiltasunean, eta PowerPointa ikusi horrela. Ados. Hau egin behar da denbora asko. Ez bakarrik hilarriei begira, baizik eta guk zer sentitzen dugun eta zer pertzepzio daukagun hilarriak begiratzean asko, denbora asko. Zure adimenari adi egonez gero, halako birmoldaketa bat somatuko dozu zure adinean, zure pertzepzioan. Eta horren bihotzean, somatuko dozu gune edo puntu huts bat. Aurreko zein? Hasieran gure estela funeraria. Hoxe. Zein? Hoxe. Berri. Hoxe, eta astiro, berri. Berriz esan dinot. Baina serie guztia? Bai, serie guztia. Eta nahi baduzue, experimento bat dago hemen. Soinue batzuk entzun bizu danak, eta gero bakoitzak bere barruan hori soinuek zer pasatzen jara. Ni nahi bat zuzu, Baina zein soinu? Ni atarako hori soinuek. Zenbat denbora? Hori zuen kabuz, hemen ni denbora gaitik da. Gaur esperimentuen eguna, ipuina, antzespena, hilarrien... Niretzat bai, behintzat, ekarri oztazo pari bat nire musika gabeko PowerPointari. Bueno, va, pres. Venga.
pixka. Urrengoan aldatuko PowerPointa eta jarriko dut musikarekin egin behar dela hau, esperimentu hau. Bueno, inoiz egiten moduzue hau, eta musikarekin bada hobe, ninoen bezala horren zure pertzepzioaren bihotzean sentidi daikezu halako bermoldaketa bat, eta hor barrean gune edo puntu huts bat, ezta? Borobilaren gunean. Beitu, begiratu borobilak. Guztiak daukate gune bat. Ez dakit inor fijatu den. Borobil guztiak dira gune baten aldaerak. Ilarri guztietan gertatzen da. Ni konturatu nintzen gau batetan, horregotean, gaur arratsalde batetan, horregotean ikusten. Orain ikusiko dozu. Hori da sentitzen dozuna, ilarriek begirat zure pertzepzioari zo. Zer zentzut du paranoia honek? Paranoia lagundu honek, kasu honek. Nire ustez, antzinako mundu ikuskera ulertzeko, ondo dago, erabiltzen ditugu kontzeptual tresna tipikoak, baina antzinakoen gizara ere ikasi behar dugu ikusten euskera. Existentzia, mitologia eta mundu euskera bat isla dezakeen guztia. Bai? Jende gutxik egin du nire ustez, Oteitzak adibidez, Barandiaranek ez dut uste, Oteitzak bai, begiratu da bat adibidez ere. Jende gutxik egin daun nire ustez. Oteitzak, urtzekiak ingo du horrela erabibentzialean egiten dituela. Mundua ikusteko beste era bat da. Nire ustez, antzinako euskaldunen mundu ikuskera klabe hauetan ulertu behar, lagungarria da behintzat. Bai? Egungo mendebaldeko filosofia, dinon bezala, da idatziate kontzeptuala, baina beste gako batzuk ere erabili behar ditugu, bai? Nik uste, euskal mundu ikuskera berrera daitekela parametro hauetan, baina bere-berean ikusi behar dugu. Hizkuntzalaritzan adibidez, nik uste, eta apailtasun oso esaten dut, nion azalako hizkuntzalari ez ezer, baina gehiagi begiratzen dautxogu etimologiei, ez dakit sintaxi, ez dakit zer, hizkuntzaren azalerari azken batetan, baina esain beste, zelai semantikoei eta hizkuntzaren atzean dauzen semantika eskutuak jarri dudan bezala hor, sentipenak. Hori da nire proiektua, bai? Beraz, zein da realitatearen funtsa? Goazen euskal ikuskera ikustera. Zer esaten dugu, nola esaten dugu euskeraz zeo zerren osotasuna? Ni noak taberna batetara eta esaten dut, quiero solo kafe esatera noa, ez da? Eta esaten dugu, kafe hutsa. Zer duzu, kafe solo. Baina, kafe solo da kafe hutsa. Zuk pentsatu hori espainoles de frantses esaten duzula, dame un kafe vacío. Una taza vacía. Ez dauka logikarik. Guretzat, kafe hutsa da, kafea soilik daukan edaria. Miseria hutsa, miseria osoa. Guztiz leloa dana. Lelo hutsa edo lelo putsa, ez da, lehen esan da mesela. Erabat zintzoa dena, on hutsa. Hutsa, izatez da esereza, el vacío, baina euskeraz erabiltzen dugu hutsa aipatzeko. Esereza, baina baita zerizana, baita esentzia, baita osotasuna ere. Oso gauza kuriosoa da. Kontraesana eta zentzugabekeria itzela da. Bai? Gauza bat bere kontrakoarekin definitzea. Baina, karo, zentzugabekeria da, ingurune endo-europar batetan gagozalako. Nire ustez, hau ez da kontraesan bat. Hau da, altxor filosofiko ikaragarria euskeran daukaguna. Eta munduko tradizio kultural nagusienekin lotzen gaituena. Izatez,
mundua esan dudan bezala, lehen banatu izan da mendebalde eta ekialde, bueno, filosofia perene deitutako horietan, filosofia espekulatiboak eta bar, errealitatearen funtsa hutsa dela, hori da, estan gura dute erroko ideia. Ados, nik uste daukagu oso existentziaren ikuskera sakuna filosofikoa, espekulatiboa, bai. Iluna, egun esmen nabaldarrak diran munduko filosofia nagusienekin lotzen gaituena. PowerPoint erakurtzen dozuenean, norbait interesatuta badago, hemen dago adibidez taoismoaren adibidea, bai? Eta nik dinodan bezala, hombre, nik dakidana sanskrito txino ez dakit asko, baina kontatu deuztiena, hau ez dago hizkuntzan txertatua, euskeran hizkuntzan txertatua daukagu. Oso kuriosoa da. Kasualitate hutsa da? Bueno, guazen ikusteria kasualitate hutsa da. Nire ustez euskeraz egon daiteke hutsaren prototipo kognitibo-linguistiko bat da, arretaren fokatzaile bat? Bueno, guazen ikustera. Ezer inoiz, inor, sustantiboek euskeraz daukate aurkako esan nahia. Beitu, ezer behar baduzu esan, ezer entzun duzu nitaz, ezertan banaukazu, benetako aldiz, benetako ezer ez adierazteko txikitzailea erabiltzen dugu. Ez nion ezertxo ere ulertzen, ezertxo ere esan gabe. Beitu adibidez esaldi hau, ja muturrezko kasu bezala jarri neban. Inoiz ezer egiteko premia handian badago, justuki esan nahi dugula hor, azalean da, norbaitek nunbait zeo zer egiteko premiari buruzkoa dela. Eta hau, inoizko ohitura dugu. Kontraesan itzela. Beste gauza bat oso kuriosoa, zenbat aldiz erabiltzen dugun zulo hitza euskerazko esan nahietan. Umeak, hau oso zaguna da, amazulo dira. Amaren falta. Leizeak dira sordin zulo, untxiek abuzuloak, gurpilak zulatzen dira, hildakoak zuloan sartzen gara, hau igual dauka, gorputzak, baiketa lekuak, zuloak hau da esportatu dugun, alkelarrerekin esportatu dugun beste hitz bat, ezta? Baiketa zuloak, lokuzioetan zulo guztien petatxuak ukan, guztirako erantzuna izan, zulo berean bi aldiz erori, hor izango litzateke tropezar dos veces la misma piedra, ez gu zuloan erori, ipurdi batez bi zulo tapatu, zulodun sakuan gorde, txapel zuloka, nik uste euskaldunok zulo edo hutsaren presentzia hain nabaria ezin daiteke kasualitatea izan. Argi dago, hau zeo zer daukaletzen eta ikusi. Adibide gehiago dagoz. Hutsaren metaforaren mardoan, beltza, eta imaginan itzala, esan nahi linguistikoa ingurunean negatiboa izan nahi da. Gurean, argi dago ere, adia dira negatiboko esaerak badauzela, baina askoz nabariagoa den nire ustez baikortasuna. Me estás poniendo negro. Ez dugu esaten beltza. Honetik ateratzen nauso. Ze sorte txarra, berlas negras ez dugu esaten, en la peor miseria ez dugu esaten miseria beltzean, miseria gorrian. Adibidez, beltza pertsona izen gisa erabiltzen dugu. Esa es una persona negra. Joder, euskeraz izena da. Beltza da hori, nire gurasoen ezagun bat, beltza da. Hilbeltza, hilabete gisa erabiltzen dugu. Hartu itzala, itzala euskeraz ere ez da, ezkorra. Azularrek itzala handia dauka gure literaturan. Ez da gure literatura izorratu zuela, aldiz, justu kontrakoa da. Bai, hemen hutsak emoten digu aparte, konturatzen bazarien materiarekiko loturetan hizkuntzarako gidoian. Kutxa, hau Felizek iriadokituta. Kutxa da, ka gehi utxa, ez da, ka gaia, gehi utxa. Putza, Artxoagak jasotzen duena. Kutxetako izea, pe gehi utxa. Biluzi hori horre eztabaida dago, baina izan daiteke batzuen ustez biloz ule gehi utzik. Bai? Argi dago adiera negatiboan erabiltzen dugula askotan hutsaren ideia, lehen izan zari horregi buruz hitz egiten, ez da Artxuaga da gehiago eskortasunaren aldekoa, urtzi adibideta baikortasunaren aldekoa, niretzat kontraesanak dira indoeuropearrak. Kontraesana ez da niretzat kategoria intelektual bat. Kontraesana zeo zergaitik dago. Nik uste hutsak osotasuna biltzen badu, normala da adiera negatiboak izatea eta adiera positiboak. Artxuaga gehiortzi, nire ustez, guztiz parekagarriak dira. Hauek pizkataz zailagoak dira harrapatzeko eta horretarako igual gehiago ezagutu behar da indoeuroparrak ez diran filosofiak, baina hemen adibidez, antzeman, esaten dugu ezagutu. Zer da antzeman? Antzeman da antzak. Emondako antzak harrapatu edo antza, zer da ezagutu justu antza harrapatzea? Bueno, hau
filosofia pereniarretan oso ondo ulertzen da, azken batetan errealitatea uste dalako dela ilusio bat edo maila bat egitazko benetako realitatearena. Ados. Bueno, hau izango litzateke irakurleentzat laburpen bat. Interesatuentzat, hau adibidez lankide batek irakitutakoa, hutsak ez dauka atzean fonosimbolismo bat ahoskatu eta sentitu huts. Horregon daiteke lankide batek esaten eban, eske hor dago hizkuntzaren hasieretan dagoen soinu bat, zahagi bat usten adibidez, edo kutsa bat usten. Fonosimbolismo ikaragarria moten dago, ezta? Ba, bueno. Interesatuentzat, horregongo da irakurtzeko gehiago. Gogoratu orain, prototipoak, esan genuen, esan dugu, arrainontzi batetako prototipoa zelan gertatu da, mikroneziarren prototipoa. Demogun prototipo zulodun bat existitzen dela. Egin ditezke ere esperimentuak honetan, eta izatez badago esperimentu bat zelan umetxiroek esan da txamponen volumena, umetxiroek esaten dute txamponak handiagoak direla benetan baino. Ez da horrelako esperimentuak eginda dagoz. Nire ustez, egin daiteke esperimentu bat, euskaldunek hutsaren prototipo arreta fokatzaile bat daukagun ikusteko. Demogun adibidez, bi pertsonek prototipo gabe, edo bi talde, badakigu prototipo gabeko talde bat eta prototipoarekin dagoen talde bat ikusten dutela goiko argazkia. Demogun, errealitatea. Hau, esaten duten hau egiazkoa bada, guztiok bi taldeek ikusiko dute bardina, praka batzuk zuloekin, baina talde bakoitzaren errepresentazioa desberdina izango da. Prototipo ez daukana, ikusiko du, praka. Ez dakigu zelan, baina zuloa. Ez da inabaria, prototipoa daukan taldeak baina. Esan biei, hori ikusita gero esan, minutu batzuk pasata esatea zenbat zentimetrokoa dan zuloa. Hor kontrastatu behar izango genuen. Prototipoa dagoen edo ez. Nire ustez bai badago, bestera ez dauka zentzurik hainbeste adiera eta hainbeste esamolde hizkuntzan egotea, baina inork ez badau sinisten begiratu, kontrastatu, hizkuntzan bakarrik badagoen edo gehiago, leku gehiagotan dagoen. Mitologian ere badaukagun nire ustez prototipo hau. Abere beltzek ohorezko leku badute gure mitologian. Akerbeltz, Amalur, Mari, Dama, edo hor eztabaida handia nagusia da, Mari edo Damaren isla nagusia da. Akerbeltz, gure baserreetan betidanik izan da, baserretako abereak zaintzen zituen aberea, aberen nagusia edo zaintzailea. Bai, gogoratu Akitania Gidarrietan ere agertzen dela, eta bar, baina ez luzatzea gaitik, katubeltza. Katubeltza ikustea Indoeuropar eremuan da signo, patutxarreko zeo zer ez da, ez gurean, ez ustean ikustea katubeltz bat da patu honekoa. Are gehiago, hau azkoik adibidez jasotakoa da, zorionekoa da, eta oso ondo, ez dakite, sentiarazten gaitueneko egite bat da, katua gure gainean egotea edo etxean izatea, bai? Gure mitologian ilargia. Ilargia iluna eta hutsaren simboloa da mitologia askotan, hori Durandek adibidez ikusi eban, eta hemen atzean guk daukagun gure historietan dagoen ilargiaren presentzia oso nabaria da. Aurken denaren liburuan ez dut ilargia, baina Indoeuroparretan ilargiak ez dauka hainbeste presentziarik, gehiago dira zerukoak gurean gehiago agertzen da ilargia. Nire ustez berriz ere ezin da hori kasualitatea izan. Nire ustez hau ez da kasualitatea, eta ez dakite denbora emango duztan guztia garatzeko, ze galdu dugu pizkatzua denbora ere aparte, baina nik uste salto edo adiera hau egitenek badago hutsa. Ikusi izan da, nire ustez aintzinako euskaldu denetan, zantzuen arabera dinot, kontrastatzeko, baina zantzuen arabera hutsa ikusi izan da realitatearen segizan bezala, eta hori simboloen bidez, ilargiaren simboloen bidez, eta bar, mitologia, gaueko mitologiaren baten bidez, eta bar, Mari, Dama, deitu den edo bezala ikusi da errealitatearen funtsa bezala. Euskal mundu ikuskera, hau ez dakite guztietan azalea alduko, baina hutsaren kontzeptutik eraturri daiteke ere, Amalurren eskutik.
Bueno, hau sintesi gisa, irakurleentzat. Nik esandako ideiaren funtsa zein izango litzateke, euskararen jatorrian, bi hitzetan, bai hitzetan barkatu esanaietan eta ikusteran, ez dugula peiokirten eskur jale lelo batzuen produktu bat, eskorra jaten eta zer da hori. Ez, benetan gauza sakon bat dela, eta espekulatiboki oso niretzak hau zen, tankera horietako filosofiak oso guztaukak daukadaz, oso filosofia sakona da, oso espekulatiboa eta lotzen gaituena ez igual inguruen indoeuropea arragaz, baina bai, askoz filosofia pereniar horrekin sintetizatu izan dan munduko tradizio handiak, ezta? Beraz, ez gagoz igual lotuta Greziako ez dakize Ulisesekin, baina igual gagoz Patanjalirekin, Laotzurekin lotuta, ados. Noiz kalamandu ikuskera, hau guztiok hemen argi daukagu, argi da mundu ikuskera hau ingurunean ez badauka parekorik, argi dago aurre indoeuropearra izatea normala dela, euskera bera ere aurre indoeuropearra izatea, argi dago nik uste, hau ez dugula gure artean gehiegi argudiatu behar, baina ikusita gaiari buruz egon diran beste ekarpen batzuk, gorri margoaren presentzia, arrezpilen minimaltasuna, horretaitz ezagutzen dozuenak ikusiko dozue, lehen aipatu dudan hilerrien puntu edo utxau, argi dago nire ustez zantzu guztiak, itxu ez denarentzat, nire ustez argi dago nora eroaten dutela, ezta? Eta hemen bai, erresistentzia bat gainditu behar dugula normalean, pentsatzen dugu, paleolitoko jendea, neolitoko jendea, megalitoak, oste izibiltzen ziren hor. Zergaitik ez dira izango gu bezain sakonak naiz eta izan gu bezain linguistiko kontzeptualak? Begiratu adibidez artea. Eskumatara, indoeuropearretan gertatu zen artea, ezta? Ezagutzen dugu. Ezkerrean, beste arte mota. Hombre, horrela ikusita, kontzeptualtasun edo eredu almen gehiago dakusat ezkerrean eskuman baino. Eskuman ikusten du realismo ikaragarrian. Beraz, hau kontrastatu daiteke, nik uste proiektu bat da, kontrastatzeko, egon daiteke guztiz erratuta, ez dut esaten ezetz. Ni hasinaz kontrastatzen ez biztimoki, linguistikoki eta bar, adibidez, hartu nahi duenak ponentzia, hor dauka Euskalaritza Ortodoxoan, hemen hain guztokoa den Euskalaritza Ortodoxoan alderaketa bat, ez da adibidez. Lakarrak, bere jak klasiko horretan, ataratzen duen hitz bat da aker, baina Lakarrak ataratzen du aker esan nahiarekin. Nik uste, Martinez Aretaren beste lan batetan ikusten dut parekotasuna. Martinez Aretak proposatzen ditu 16 adjektibo zahar eta bik daukate hutsarekin zerikusia, baina Lakarrak egindakoa aker beltz gure baserrietako zaintzari eta bapatean gaizto esan nahi batekin azaltzea. Horri ikusten dut pizkatxo bat frizioa, baina hau etorkizunean egiteko aukera egongo litzateke. Dana dela, horregaitik etorri naz gaur, euskera eta mundu ikuskera, euskera eta mitoak, euskera eta ez indoeuropartasuna arreta bereziago bategaz begiratzea uste dut komeni zaigula. Eta ja maitzeko hau da botako dudan azken ideia, saltoa suposatzen duelako hitz egin dudan hain hutsaren ideia espekulatibo hori eta mitologia eta euskeraren artean, ezta? Mundu ikuskeraren lehen itauna da zer eta nolakoa dan errealitatea eta nolakoa dan errealitatea hor mitoak erabiltzen ditugu. Ez mito bakarrik zientifikoak ez direna, konturatu, gure zientzia mendebaldarrak ere erabiltzen ditu mitoak. Mekanizismoa, mekanizismo newtoniano kartesianoa da, azken batetan mito bat da, gauza guztiak makina bezala mugitzen direla. Hori izan da zientziaren funtsa, zientzia sistemikoak etorri arte, ezta? Hori azken batetan mito bat da, existentziaren eredu bat da, ikusteko modu bat da. Zientziak baditu bere mitoak, kasu honetan makinaren mitoa, zientzia alternatiboak ere atera dituzte beraien eredu mitikoak, erlegio mendebaldarrak jakigun bezala badauka berea, eta euskal ikuskeran nire ustez argi dago gure mitoa dala lurra.
baina lurra hutsaren metafora bezala. Labatek pasan urtean ateratako liburuan oso ondo sintetizatzen du Artzuagaren liburuko funtsa, ezta? Berak oso ondo esaten du gure mitologia dela guztiz lurrari begiratutakoa, eta indoeuroparren mitologia dela zeru eta hiru estatuen asunto hori, ezta? Bueno, noan esatera da, guk gure euskal mundu ikuskeran badaukagula hutsa edo existentziaren zerizana islatzen duen imagen mitikoa, eredu mitikoa, zein da? Hau da, Australiako bertoko bati zer da lurra itauntzean, galdetzean, berak emondako erantzuna, beitu, Lurra izatearen ernamuina da. Zeru, odei, ibai, zuaitz, haize eta areaz egindako leku bizia. Eta izaki bakoitzean, hatxa damaion espiritua, nere lurra. Izaki biziduna bera. Bera nirea da, ni berea naz. Bera da niratxedena. Beragandik nator. Hau da, nire ustez mitologia telurikoetan argi dago zein dan guk daukagun irudia. Ortiz Osesek esan zuen bezala, euskal mitologian laurra horrela sintetizatu zuen berak, lurra gauza guztien ontzia handia da, izatasunaren etxetzat, hemen Ortiz Osesek egiten du bere kontzeptualtasuna, ezta? Beraz, lurra, hau gehiago argudiatu beharko nuke, baina lurra hutsaren imagin gisa hartuta, hemen adibidez ikusten dugun hau irudi paleolitiko hau zer da? Mikaki dakusa. Hutsa eta ematasunaren simboloa. Honelakoak hartzen dira paleolitiko labarretan, bueno, ikaragarri. Ez badozu ezinisten honetan, ezinistu argi dago, azkematetan da errealitate ikusteko beste modu bat, baina ja amaitzeko beitu metafora kasu honetan bisual bat. Hutsa eta mari. Azken batetan, mundu ikuspegi baten ardatzak hartuta, hauek izango lirateke nik erabiltzen ditudan bost itaunak, eskema gehiago dagoz, nahi da, esan duan bezala, nik hauek erabiltzen ditut, dago ikuspegi mundu ikuskera koherente eta zabal bat mendebaldarra, indo-europearra, zientifikoa, mekanizismoa, atomismoa eta bar, badago ere zientzia alternatiboa, oso koherentea dena, badago ere filosofia pereniarretan jakina, mundu ikuskeraren eskema oso hori guzti zabal eta koherente esplizitatua, euskal mundu ikuskeran badago, nire apostua da, baietz badagoela, baina hau, etorkizunerako denbora izango litzateke. Bueno, mila esker hori izan.